Kaixo, gu Luzaro ikastetxeko LHSikoa gara, eta materia gaia eman dugu eta esperimentu batzuk egin ditugu. Adibidez, nahaste batzuk egin ditugu, esnia eta ura, nahasketa homogeneoa edo heterogeneoa diren frogatzeko egin dugu. Gero ere, harriak volumena duen frogatu dugu, ura eta harria nahastuz. Imanekin forma ezberdinak ere bai egin ditugu. Olioa eta klipak nahastu ditugu eta iman batekin klipak erakarri ditugu.